Goazen Euskararen arrasune batera, Zaldibiara Gipuzkoara, proiektu honen giltza gaintzen ere, herri oso bat, oso euskaldun bat, ondo esan da, arrasgune bat, baina gaur egungo jakina, kultura eta hizkuntza aniztasunetik ere edaten duena da, Zaldibiaz ari gara, erdigunean Lardizabal herri eskola du, eta ezagun esperientzia, Zaldibiako bidea, kulturartekotasuna eta euskara du izena. Esperientzia honek, Eider Ramundorain, torri da, Zaldibiako Lardizabal Haur eta Lehen Hezkuntzako Institutuko zuzendaria eta Garraikoetiko Ikoetxea, UEMako Euskara Teknikaria. Bueno, eguerdion denoi, eta eskerrik asko, gaur aukera eman diguzuelako gure proiektutxo hau aurkezteko. Hasi aurretik bai, ohar txiki bat, orain arte ikaslei buruz aritu gara, guk ez ditugu ikasleak albada aipatu ere egingo, eta hitz egingo dugu gurasoei buruz. Bai? Proiektu honen helburuak gurasoak izan direlako, gurasoekiko komunikazioa, familien arteko harremanak, eta hor nola uztartu, kultura artekotasuna eta euskara. Hori izan da, proiektu honen jomuga, bai? Bueno, hasteko eta behin, pasa zuen nahi bazen, bestela. Bai, ez hori azkena da. Bueno, hasteko eta bain, mapan hobeto ikusiko duzu, baina geografia pixka bat kokatze aldera bai, ez dakitzuetako batzuek Zaldibia ezaguna izango duzue. Nun dagoen, Gipuzkoako Goierriko udalerri bada, 1600 bat biztanle ingurukoa, eta bere alboan baditu udalerri handiagoak, bai? Horietan, eragina handiena daukana Ordizia da, Ordizia ja bada, biztanle handiagoko herria, eta dakizuenez, autonomia erkidegoan immigrazio tasa handienetakoa duen udalerria ere bada Ordizia, bai? Eta nolabait horren errebote bat iristen ari da azken urteetan Zaldibiara, bai? Besteak beste, etxe bizitzen prezioa merkeagoa delako, mira, hortxe daukazue Zaldibia kokatuta, bai? Ordizia du alboan, beraz 1600 biztanle, eta nolabait Ordiziatik nabari da Zaldibiarako joera bat ere, etxe bizitzen prezio merkeagoak eraginda, eta bar, bai? 1600 biztanle eta 11%ko igoera 2000 urtetik. Askotan, ikastetxei eta hezkuntzari buruz hitz egitean, azken urteetan jaiotza tasaren beherakadari buruz hitz egiten da, kezka gertatuko da ikastetxeekin, Zaldibiako eskolaren egoera bestelakoa da, Eiderrek ondo dakin bezala, gero eta ikasle gehiago daude, eta arazoa leku falta da, ez horren beste ume falta. Beraz, migrazioaren eragina, bai? Momentu honetan, 14% dira, Zaldibian bizi diren herritarren 14% dira, Espainiako estatutik kanpo jaiotakoak, bai? Gaztetan datuak ez ditugu guztiak jarri, baina ikusten da, evoluzioa nolakoa izan den, bai? Bere garaian, 70ko hamarkadan ere, immigrazio desentekoa izan zuen Zaldibiak, industriarekin batera, Espainiako autonomia erkidegoetatik etorri zirelako biztanle kopuru esanguratsuak, orain, beste migrazio olatu bat iristen ari da, ordukoa baino, nabarmen handiagoa dena. Egoera soziolinguistiko hori dagokionez, pare bat hitz kokatze aldera, bai? Ibanek aipatu du, arnasgunea da Zaldibia, eta izaten ari den aldaketak izan arren, arnasgune sendoa da oraindik. Bai? Naiz eta bilakaera negatiboa daraman. Ikusten dugu, datu bilketak egiten diren aldiro, adierazle nagusiak berantz dijoazela. Bai? Euskararen ezagutza jaisten ari da, euskara lehen hizkuntza duten herritarrak gero eta gutxiago dira, etxeko erabilera aitortu ere gero eta apalagoa da, eta kaleko erabileran ere sumatu ditugu beherakada, bai? Baina ere ikusi dezakezuen bezala, datu oso sendoa da, bai? Gure gora bera guztiekin, azkeneko kale neurketan, euskararen erabilera 86%koa da. Beraz, hor badaukagu, oinarri oso sendoa, bai? Galerarik handiena nun sumatu da 2021ko neurketan, aurren artean, bai? Ikusiko dugunez, aurren hizkuntza profila nabarmen aldatu delako azken urte hauetan. Eta kokapen honekin amaitzeko, Lardizabal ikastetxearen kokapentxo bat, bai? Aipatu dugu 1600 biztanleko udalerria dela Zaldibia, ikastetxe bakarra dago, beraz Zaldibian bizi diren ume guztiak ikastetxe horretan daude eskolatuta, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Derrigorrezko bigarren hezkuntzaina Ordiziarako salto hori ematen dute. D ereduko eskola da, eta urtetan euskeraz funtzionatu du, eta euskeraz funtzionatzea da, normaltasuna ikastetxe horretan. Ze aldaketari zaigu gertatzen? Aniztasuna gero eta handiagoa dela ikastetxean. Momentu honetan, 3 ikasletik bat jatorri atzerritarreko familien seme-alaba da. Eta HH da aurre hezkuntza soilik hartzen baldin badugu, 140 igotzen da 100 hori. Beraz hor, aldaketa bada,
Eta aldaketa horren aurrean, pentsatzen dut zuen ikastetxeetan ere ohiko egoera izango dela, hizkuntza kudeaketa nola egiten dugu testuinguru horretan. Arnasgune batean gaude, D ereduko ikastetxe batean gaude, baina dauzkagu gero eta guraso gehiago euskaraz ez dakitenak. Eta hor ja, bagenuzkan gora bera edo tentsio puntu batzuk hezkuntza komunitatearen barruan. Bai? Badauzkagulako guraso batzuk, Zaldibian bizi izan direnak, beren egunerokoa euskaraz egiten dutenak, eta esaten dutenak, Zaldibiako eskolan ez badugu euskaraz egiten nun egingo dugu, baina aldi berean badauzkagu, beste guraso batzuk gero eta gehiago direnak, euskara ulertu ere egiten ez dutenak. Beraz, proiektu honen helburua izan da, korapilo horiek askatzeko formatu praktiko batzuk bilatzea, eta prozesu baten bidez, korapilo horiek elkarrekin askatzen joatea. Eta baina Eiderrek azalduko dizkizue labur-labur, ze pauso eman ditugun, ze formatu jarri dira martxan. Bai, gure kezka zan, herrira irikita daun eskola bat izan da, gurasoen parte hartzea apala zala. Eta apala zan, euskeraz etzekiten gurasoen parte hartzea. Orduan guko indartu eta sustatu nahi genuen. Orduan, azte ginen, parte hartzea sustatzen, baina beti hor kontraesan baten erortzen ginen, hizkuntza zailtasun edo muga bat zan, parte hartzea etorri, bai, etorri parte hartu ez soilik guk esan dako entzuten, bileretan, hitzalditan, formaziotan, talde elkarreragiletan, batzorde mistotan, eta hor sortzen zan, etortzeko esan, baina gero dena euskeraz baldin bada, eta euskaraz ez baldin badaki, nola indezakegu hoi. Argi geneuken, koherente izan nahi genula arnasgunea izateakin, eta hor ez genekin nola konpondu. Zailtasun batzuk ja sortuta zeuden guraso elkarten zailtasunak, gatazkak, haserreak batzutan, eta gu formula magiko bat nahi genuen horri soluzioa emateko. Orduan, zerbaiten bila, Amelia Barkinen gana jo genuen, olako gaietan ibilita zala bagenekilako, eta bilera bat genuen, eskolan, 2001ko otsaien, eta bildu ginen hainbat eragile, bildu ginen gu deialdia genuen, da ikusi genuen ja, denak oso prest etortzeko, etorri ziren udaletxetik politikok, teknikarik, UEMAkok, eskolako zuzendaritzakok, irakaslek prest zeuden, gurasoke bai, herriko txekonekok elkartea, eta hor ja somatu genuen, zehola gogo handi bat honi buruz hitzeiteko, ze hor zailtasuna konpontzeko dena gogotsu geundela. Elkarrekin pentsatzeko beharra eta gogoa sentitzen genula. Eta hor hasi ginen. Eta orduan, gure prozesu horren helburua izan da, euskeraz bizitzen jarraitzea, euskeran erabilera areagotzea edo handitzea, eta aldi beren komunikazioa eta beren parte hartzea bermatzea. Eta gainea, giro abegikorra. Haserretu gabe, inungo gatazkaik izan gabe, eta horra hasi ginen pixkanaka, saiatzen, jakinda, guraso askok ez dakiela euskeraz eta ez dutela ikasiko gainea. Baina gu nahi deula, beraiek parte hartzea modu aktibo baten eskolan. Orduan, prozesuan izgakoetako batzuko izan dira, ez? Elkarrizketa akordioa eta pixka bat amore eman dena ez galtzeko. Elkarrizketa solasaldi asko egin diteulako, asko geneukalako gogoa hitzeiteko eta beharrare bai. Kontatu deu zer dan arnasgunea, seguretzat igual oso jakina dan gauza bat ez da bate ezaguna beste batzuntzako, kontatu deu zer dan arnasgunea izatea, zein den euskararen historia, kontatu behar izan deu erderaz zatik gaztelaniara ez gehan pasatzen denok dakigunen, zatik asketa hori arrefatze duen euske baldin badakigu gaztelaniaz, zatik bilerak euskeraz bakarrik, zatik ez bizkuntzetan, zatik ez elebidun, gauza hori denataz. Itzein dugu baitare, ze realitatetik datorren jendea, ze gero pixkat harakatzen haste zeanen jabetzezea, hizkuntza gutxituak dauden herrialdetatik datozela, arabieraz hitzeinagatik amazikeran badakiela, baina beraiek ere olako egoeratan bizitu izan diela. Eta hor, elkarrizketa horietan sortu dalako empatia bata besteakiko. Gero akordietara iristea ezinbestekoa, eta hor, konzesio batzuk itea, igual oso bere jarreran itxitak egun denok, pixkat relajatu eta akordio batzutara iritsi gea.
Pixka bat amore eman, dena ez galtzeko. Kontzesio hitza izan da askotan erabili deun hitz bat. Giltzarria izan da baita ere, parte hartu deun eragile guztintzako lehentasun bat izan dela hau. Bai eskolan, bai udaletxen, gure agendatan aurreneko puntu neon dela, eta lan ordu, bilera, eta denbora asko eskaini zaiola proiektuai. Eta Garikoitzek esan duen bezala, gure kasuan jomuga gurasoak izan diela. Ez da berezik ikasleekin lanketaekin, nahiz eta bai iritsi zaien baita ere, dokumentalen parte hartu due, baina gure jomuga gurasoak izan dira, helduok. Gurasoak, irakasleak, helduak. Bale, eta orduan formatu berri batzu probatu diteu. Berriak ez, lehen eskolan egite zen gauza asko, modu berri baten inditeu, pixkat ajustatu inditeu, hizkuntza trataera honekin edo begirada edo marko honekin koherente izan daitezen. Orduan, eskolan antolatzen dien bilera guztik euskaraz egiten die, bilerak, hitzaldia, formazioa, gurasoentzako solasaldiak, dena euskaraz izaten da eta aldi bereko itzulpena egiten da Telegramen bidez. Aldi bereko itzulpena egiteko beste sistema batzun berrire bagenun, maletin batekin, ez dakit nola, zaila zan, ez geneukan, garestia zan. Enteratu ginen hemen Gasteizen, Errekale horren, bilerak egiten zituztela aldi bereko itzulpena erabiliz Telegram sistemakin. Erresa, merkea, praktikoa, erabilerraza, nahikoa da norbere mugikorra eta aurikular batzuk. Kanal batetik emititu eta bileran daun batek itzulpena egin dezake. Orduan, horrekin hasi ginen. Orduan bilera hortan ikuste hor Garikoitz, aldi bereko itzulpena egiten, 4 orduko bilera bat izan zen, eta 3 pertsona zeuden euskaraz ulertzen zuenak. Euskara hutsa nintzen, eta txandaka ingenuen aldi bereko itzulpena. Orduan, bilera guztik, ohiko denboran egiten die, ez da gauza berdina bi hizkuntzetan errepikatzen, zeinekin dezake itzulpena, itzultzaile bakarra nahikoa da, guraso guztik daude elkarrekin inoiz ez hizkuntzan arabera banatuta, eta guzti hortatze deu jarduera euskaraz egiten dela, eta gaina bertan dauden guztik ulertzen dutela esaten den guztia. Beste formatu bat pixkat aldatu deuna da, ikasturte hasierako bilera. Gure ustez, momentu privilegiatu bada ikasturte hasierako guraso bilera, ze guraso ekoten dielako prest etortzeko tutoreak deitzen duen, beste ozein bileratan baino gehiago. Orduan, hori aprobetxatu nahi genuen, eta hor, bi aldaketa txiki. Alde batetik, bilera horren helburuare aldatu intzan, eta egiturare bai. Geneukan burun, igual, bilera horren helburua zala informatiboa izatea. Informatiboa izatea bada, bilera horren helburua, baina baita ere, eskola eta familien arteko harremana hobetzea ere bada, bilera horren helburua, eta baita familien arteko harremana hobetzea ere. Helburuak aldatzen badia, bilera itxeko moduare aldatu behar da. Bi fasetako bilera iten da, lehen zati bat, 20 ordu erdi bat informatiboa, nun irakasle tutoreak euskeraz, denak gela berdinen, euskeraz dakitenak eta ez dakitenak, irakasleak informazioa ematen du, eta beste irakasle batek, Telegramen bidez aldi bereko itzulpena, gurasoak etortzen die bakoitza bere mugikorrakin, Telegram kanala sortu, kaskoa jarri probaketakin, eta modu hortan. Bigarren zati baten, familiak jartzen die talde txikitan, eta egiten du solasaldi bat, irakasleak edo beraiek proposatutako gai baten ingurun, talde txiki hortan ja ez daiten Telegram bidezko itzulpena, eta elkartzen dien 4-5 horiek erabakitzen du zein hizkuntzetan arituko dien edo nola komunikatuko dien. Batzutan euskeraz, edo xuxurlatuz, edo gazteleraz, edo basortzen dana. Eta hor hitz egiten duena, gero taldea handia ekartzen da, taldea handia bueltatzen genean berrize Telegram bidez itzulpena. Hemen, hizkuntza bazan arrazoia batzuntzako bilera oitara ez etortzeko, ez zeudelako ados horrekin modu hartan xuxurlaria noiz baita erabili genuen, baina etzan ondo, guztiz ondo juten. Igual erabili behar izan dira beste estrategia edo trikimailu batzuk,
guraso gehi etortzeko bilereta, nun ikasle bakoitzak bere familiai gonbidapen bat bidaltzen dio personala, gero gurasoa gela etortzen danen eukitzen du oparitxo bat, bere seme-alabak indakoa, bilerain izan dan gurasoak zerbait uzten dio seme-alabai, urrengo unen aurkitu dezan, eta eskolako beste irakasle batek zaintza egiten du, horrekin lortu deu, pixkat lehen etortzea zutzita zeuden familia batzuk ere bileretara etortzea eta jendetsuk izatea, kasu batzutan, 100%, beste batzutan ez. Guraso elkarteko bilerak ere euskara hutsean, baino ziurtatuta euskaraz ez dakitenak ere ulertuko dutela, eta zuzendaritza danen gela bakoitzeko ordezkarik osatzen duena 10 bat pertsona, kasu hortan norbaitek ez baldin badaki euskaraz, xuxurlaria bidez, urteko batzarra eta bilera jendetsua danen Telegram kanalan bidez. Euskara hutsean, eta gero aktak ere euskaraz, eta hor, igual, aldaketa txiki batu hain baita ere, ze lehen, nahi gabe ez dakiz zer txandaka zozketa bidez egiten zen, eta beti euskaraz etzekin nahi inoiz etzan gelako ordezkaria. Ez dakit, baina oain ja, ezin da txanda pasain, tokatzen danen, zozketan ateatzen dana, eta aurten ja bada euskaraz ez dakin bat zuzendaritzako bileretan, eta euskeraz eta ziurtatuta denak ulertzen duela. Gero gelako gurasoen WhatsApp taldea. Talde berezi hoi, izan daitekena, difusio kanalak eta erabiltzeko Telegramea pasaganez, gurasok ere behien gelako guraso WhatsApp talde zianak, oain Telegram taldek die. Lehen momentu batzutan denak zeuden talde berdinen, baina ordezkariak gero laburpena egin behartzien, edo beste talde txiki bat sortu, edo zan pixkat modu autonomon, baina talde batzutan modu batea bestetan bestea, oain daude denak, Telegrameko talde bakarrean, eta Telegramek difusio kanalaz aparte, dauke aukera bat, idazten detiazun mezu idatzik klik batekin itzultzeko. Orduan, euskeraz idazten die mezu guztik, baina gero, jasotzen dunak irakurri dezake gazteleraz, arabieraz, urdueraz, ingelesez, edo beak aukeratzen duen hizkuntzan. Ezarpenetan aldaketa txiki bat egiten da Telegramen, hori erakutsi zaie denei nolain, eta hola funtzionatzen du gurasoen Telegram taldek. Arduradun badao, beti erne ongo dana, hizkuntzakin erlazionatutako zailtasunen gertatze baldin bada, horri irtenbide bat bilatzen saiatzeko. Hor, euskerazko hiztunak dienak inberdu alegin bat baitare mezuak euskeraz zuzen eta batuan idazteko, hortara ohituta ez zeudenen. Zaldibin are gutxigo, kuadrillan elkarrekin baldin badaude tabernan, bihar zeinek emango kotxea eskolakirolea. Oain idatzi behar da, bihar nork eramango du, dena euskera batuan eta zuzen, bestela Telegrameko itzulpena ez da egokia, eta orduan ja ez da baliagarri. Orduan, hori da pixkat kostatzen nahi dana, pixkanaka. Baina oso importantea da, ez baldin bada hola egiten, gero probatu nahi baldin badezu, itzulpenak die, berezik. Eta gero, eskolan adibidez baita ere, e-mailak bidaltzen die euskera hutsean, euskaraz dakien gurasoi eta gurasoetako batek ez baldin badaki euskaraz elebidun. Eta oain baita ere Telegram kanalaz bidez. Eta eskolan igual ohituko gaude, modu zuzenean idazten ez da gurasoen taldetan bezala hizkuntza beste erabatekoa dana. Eta orduan, oain guk ere Telegram kanala sortuta dauzkegu gelaka eta eskolako kanal orokor bat, eta eskolatik bidaltzen dien mezu guztik, euskera hutsean bidaltzen die, eta gero, familiak erabakitzen du zein hizkuntzatan irakurri nahi duen, kasu askotan gazteleraz, edo arabieraz, urduera, gure eskolan batzutan, edo inglesa, edo errumaniera adibidez, Telegramek oraindik ez dauke, baina beste hizkuntza pila batea itzultzen ditu guk euskeraz idatzitako mezuk. Eta hor gero, lan handi bat behar izan da, Telegramen erabilera ikasteko guk eta denok. Difusio kanalak nola sortu, nola emititu, itzulpenana nola egin, ze aldaketa txikin behar dien,
Eta hor, nola lehen esan dugun bezala lankidetza, justu udalak ere antolatu du ikastaro bat, justu bihar dago, Zaldibin ikastaro bat, Telegram nola erabili oinarrizkoa eta ikastaro praktiko bat. Orduan, pixkanaka, Telegram integratzen gure egunerokotasunen. Bueno, hola esan ematen dut Telegramen propaganda etorri gala, baina badaude arrazoi batzuk pixka bat hau iteko ez, eta uste oso importantea Iderrek zertzela bat aipatu du prozesu bat izatea, bai? Telegram azkenen tresna bada, bidea ematen diguna, lortu nahi ditugun helburu horiek betetzeko, baina helburu horiek betetzeko oso importantea da kontakizun bateratu bat edukitzea denok, bai? Eta hor dauzkazue pixka bat, Zaldibian jatorri atzerritarreko sendiekin landu diren ideiak, bai? Ze, askotan pentsatzen dugu, gauza asko jakintzat ematen ditugu, baina ez dira ala, bai? Jendeari gauzak azaldu egin behar zaizkio, bai? Adibidez, azaldu behar zaio gutxi asko euskeraren egoera zein den. Ze, ona etortzen diren familia batzuk ez dakite hemen euskera izeneko hizkuntza bat dagoenik ere. Beraz, gauza horiek azaldu egin behar dira. Batetik euskeraren egoera zein den, ze bilakaera izan duen, hizkuntza minorizatu bada, horrek dituen ondorioekin, eta bar, bai? Eta horrek balio dugu baita ere, empatia bat lortzeko. Konturatu gara, Zaldibiako hezkuntza komunitatean, badaudela hizkuntza gutxitu batzuk, guk detektatu gabe geneuzkanak. Beraz hor, horrek ere ematen du hartumenako bidea, bai? Bigarrenik, D eredua. Claro, Zaldibian ez dago besterik, D eredua dago. Beraz, ume horiek D ereduan eskolatzen dira, eta hor ere importantea da azaltzea, D ereduaren aldeko hautua egiten dutela, hemen jaiotako guraso gehienek. Beraz, beraien umeak ez direla arraroak izango. Bai? D eredura dagoaz, hemengo ume gehienak eta gaztelania ere ikasiko dute. Ze jatorri atzerritarreko familia askoren kezka da, beren seme-alabek laneratzean ze gora bera izango dituzten, eta gaztelaniaz jakingo duten ala ez. Hirugarren puntuan, arnasguneak, eta hori ere azaldu behar dugu, eta adibidez hor izan dugu nahiko lan arnasgune hitza nola itzuli behar dugun modu ulergarri batean familia horiek ulertzeko. Gaztelaniaren presentzia zein izango den hezkuntza komunitatean, ze hor bazeuden guraso batzuk hemen prozesu honetan hasi ginenean esaten zutenak, baina ze arazo dago gaztelaniaz egiteko, bai? Denek ulertzen dugu gaztelania, egin dezagun gaztelaniaz eta kitxo, zertarako gure burua konplikatuko dugu, bai? Azaldu behar dira gauza horiek, bai? Eta azkenik aleginarena, bai? Denok jarriko dugu zerbait prozesu honek aurrera egin dezan, bai? Eta denok diogunean, bai? Ari gara euskeraz ez dakiten familiei buruz, baina euskeraz dakiten familiei buruz ere bai. Eta uste dut, alegin hori elkarri ere aitortu behar zaiola. Bai? Adibidez, aipatzen denean, edo aipatzen zutenean familia batzuek, zergatik ez ditugu bilera gaztelaniaz egiten, bazeuden familia euskaldun batzuk esan zutenak, niretzat alegin handia da nire herrikideekin gaztelaniaz hitz egin behar izatea bilera batean. Bai? Ni errazen moldatzen naizen hizkuntza ez delako gaztelania. Beraz hor, batzuen eta besten bizipenak mai gainean jarri dira. Bai? Eta amaitzen joateko aurrera begirakoa. Aurten dengo ikasturtean daukagun erronka nagusia da Zaldibian nola sistematizatuko dugun hau. Ze, iazko ikasturteaina martxan jarri ziren aldaketa gehienak, baina bakizuenez, ikasturte batetik bestera aldaketa handiak izaten dira. Bi aldetatik, bai? Batetik familia berriak dauzkagulako, eta bestetik irakasle berriak dauzkagulako eta ez gutxi. Eta badakigu, hau asko aldatzen ez den bitarte mintzat, irakasleen joan etorria handia izango dela. Beraz hori, urtero azaldu behar du. Aurten ikasturte hasieran egintzen lehenengo gauzetako bat izan da, irakasle eta familia berriekin saio bat antolatzea, azaltzeko zer egiten ari garen, zein diren gure helburuak eta zergatik egiten dugun hau. Hiru elementu horiek azaltzeko. Bigarrenik, formatuak landu, hemen Iderrek azaldu dituen formatu horiek, bai? Guraso bilerak nola egingo ditugu, ikasturte hasierako bilera, Telegram taldeak, difusio kanalak, bai? Horiek etengabe aztertu behar ditugu, ze guere ikasten goaz pixkanaka. Gu ez gara Telegrameko komertzialak eta Telegramek ez digu erakutsi ze aukera ematen dituen, bai? Aldiro konturatzen gara, hau horrela egin daiteke edo hau erabili dezakegu honetarako, bai? Eta azkenekoa, etengabe gogoetak egitea, eta hor, badauzkagu, guk ere gure deserosotasunak, bai? Itzulpenan oraino egin behar diren, bai? Ea saio guztiak itzuli behar diren, dena itzultzen baldin badiegu, zenbateraino ez garen ari bultzatzen euskeraz ez ikastea, nolabait, deserosotasun puntu guztiak entzen baldin baditugu, horrek ere epe luzera ze ondorio izan dezakeen. Zubi hizkuntza zein izango den, ze bileretan, momentu honetan guk itzulpenak euskeratik gaztelaniara egiten ditugu, besteak beste ez daukagulako baliabiderik beste hizkuntza batzuetara itzulpenak egiteko. Baina aztertu beharreko kontuetakoa da. Esate baterako hor, badaukagu itxaropena, Zaldibiako eskolatik ja pasa dira
etxean arabierrez hitz egiten duten ikasleak, errumaniarrez hitz egiten dutenak, adinean gora doaz, beraz, hemendik 5 urtera planteatu daiteke Zaldibiako ikasle izan diren hoietako batzuk guraso bileretara itzultzaile lana egitera joatea, aukera bat izan daiteke. Bai? Eta edatzea, hau nola zabalduko dugun? Tira, batetik UEMaren asmoa da, eta ia horretan ikasturte honetan hasita gaude, prozesu hau bera beste hezkuntza komunitate batzuetara zabaltzea, ze badakigu hezkuntza komunitateetan kezka handia dagoela gai honekin, eta urte gutxian aldaketa handia gertatu direla. Beraz, martxan daukagu prozesu hau beste 4 hezkuntza komunitatetan, hor daukazue, Aizarnazabalgo herri eskolan, Ibarrako ikastolan, Leitzako ikastetxe publikoan eta Ondarrako ikastetxe publikoan. Horietan, prozesu nolabait bere osoan dago martxan. Esan nahi dut, aztertuko dira komunikazio formatuak nola egin behar diren, gogo eta saioak irakasleekin, gogo eta saioak gurasoekin, nolabait, trontzo osoa eraman dugu hezkuntza komunitate horietara. Zestoan ere, kasu horretan, udalak sustatuta, zestoan ere, halako prozesu bat martxan dago. Baina, horrekin batera eta ikastetxetatik jasotako eskariekin lotuta, aldaketatxo batzuk ari gara baita ere martxan jartzen beste hezkuntza komunitate batzuetan. Esate baterako ikasturte hasierako bilerak euskara hutsez eta aldibereko itzulpenarekin egitea, gure ikastetxeetan pixkanaka edatzen ari den formatu bada, bai? Aurten esate baterako Azpeitian bilerak horrela egin dituzte, Tolosan ere bai, Bilagunan ere bai, eta badakigu zerrenda hori pixkanaka azten doala, bai? Bere lana badauka, eta hor Eiderrek ondo daki, irakasleek ze urduritasun pasa zituzten iaz, gauza berri bada, nola aterako da, kezkak badaude, baina aldi berean ikusten da, Zaldibian egindako balorazioak bai gurasoenak eta bai irakasleenak oso onak izan direla, eta horrek berak ekartzen du bultzatzea, eta askotan funtzionatzen duena ahoz-ahokoa izaten da, bai? Eta Zaldibiako irakasleek, badituzte lankideak beste ikastetxe batzuetan, beraz ahoz-ahokoak ere funtzionatu du. Horri begira, bai ahalegin handia egin dugula ikasturte hau hasterako, hainbat material sortzen, nolabait material, nola esango nukenik, didaktikoa esan marroen, baina tripak nola funtzionatzen duten. Alegia, Telegrameko kanalak nola sortu behar ditugu, difusio kanalak nola sortu behar ditugu, itzulpen automatikoa nola egiten dira, bai? Nolait, Telegramen tripak azaltzeko jarrebideak prestatu ditugu ematik, eta ari gara pixkanaka, irakasleekin eskoletan egiten ditugun soziolinguistika formazio saioetan txertatzen, nolabait, ikusteko, hezkuntza komunitate bakoitzan, nolabait, hausnarketa egiten hasteko, ea horri buelta bat eman behar zaion, edo beren hezkuntza komunitatean nola bizi duten hezkuntza kudeaketaren gaia. Bai? Ze badaude, izan gurasoak, izan irakasleak, deseroso daudenak, edo pentsatzen dutenak, hemen beste buelta bat eman dezakegu, tira, hemen aukera badago, hemen proposamen batzu daude, Zaldibian probatu ditugunak, eta beste ikastetxe batzuetan ere probatzen ari garenak. Bai? Eta orain amaitzeko aprotxatuz tartetxo bat daukagula, YouTubeen daukazu eskuragarri bideo bat, pixkat, prozesuaren nondik norakoak azaltzen dituena. Hemen ez dugu bideo osoa jarriko, trailerra jarriko dugu, eta trailer hori ari gara aprobetxatzen, aurten ja erabili dugu, guraso eta irakasle berriei, bilera dagoen momentuan, bilera hasieran jartzeko, bai? Nolabait, kokatzeko, zer egin dugun orain arte, zein diren gure helburuak eta zer funtzionatzen dugun horrela, bai? Bueno, al llegar a Zaldivia te das cuenta de que vienes a un sitio donde el idioma no es el castellano, evidentemente. Nola bilatu oreka, euskeran bizitzea, euskararen arnasgunea da herri bateko eskolan, eta familien parte hartze aktiboa. Eta familien parte hartzea gelako bileretan, euskaraz dakinak ez dakinak banatu gabe, nola parte hartzea formazioetan, batzorde mistotan, talde elgarrera giletan, eta banaketa ekin gabe hizkuntzan arabera. Ci dice la scuola come va? Viene? Va, vine, había dado examen. En casa con los hijos en romano y yo con la mujer en ucraniano, que soy la parte de frontera de Rumanía y Ucrania, y con la mujer hablo en ucraniano porque es lengua nuestra materna, lo que hablamos toda la vida.
Und auf meiner Muttersprache unterhalte ich mich auch mit meinen Kindern. Warum? Weil das die Sprache meiner Gefühle ist. Die PCR gemacht. Und, aber die Antigen. Izan ere, errealitate honetan gure balio dituen euskaran arnasgune izatea eta aldi beren jatorri aniztasune biak altxortzat hartuta balio bezala lantzeko erronka dakeulako, ez? Eta sumatu dugun erronketako bat izan da, horrekin lotuta, harrera prozesuan bageneuzkala hutsune batzuk. Alegia, Zaldibiara iristen diren familia hoiei, azaldu behar dira norbaitek, arnasgune batera etorri direla bizitzera, hemen hizkuntza nagusi euskara dela, D eredua dagoela herriko ikastetxean, herriko ikastetxeak euskaraz funtzionatzen duela, eta hori abantaila oso handia dela beren seme-alabentzat, hemengo herritarrek D eredua zerbaitegatik aukeratzen dutela finean. Azaldu behar digu baita ere, hemen hizkuntza propioa dela euskara, urteetan zapaldua eta gutxiagotua izan dela, eta horregatik ari garela euskara sustatzeko neurri praktikoak hartu nahian. Zaldibin aurrera eramaten ari garen proiektua, horren helburua da euskara eta kulturartekotasuna uztartzea. Eta zer da garrantzitsua, ekimen horretan, garrantzitsuena da denon parte hartzea, elkar entzutea, ez? Partekatzea helburu hau. بالنسبة لي أنا اللغة الأم مهمة بزاف، خاصة أن لما مشيتي لشي دولة أخرى اللغة كتمثل الهوية ديالك، وهذا الشيء علاش كنصر بزاف أن ولادي يهضروا اللغة ديالي، اللغة الأصلية ديالي، وكنعتبر أن الإنسان اللي كيحترم لغته. سلام. كيف لاباس؟ Eta ikusten dana dagoen, gure umen gelantare hizkuntza asko darela. Eta, ematen do, guain aigean bideo honekin, zeo zer hobetzen aigeala. Harmoni gehion gare gure WhatsApp talden, horra xeran eukin ginuzten iskanbia batzuk, izkiulertu batzuk, tensio puntu batzuk. Proiektu honek ea bide ematen diun euskeraz bizidan eta elkarrekin bizidan Zaldibi bat eraikitzeko. Hoxe guk esateko genekoana.